Hemendik aurrera pasako naiz oso gainetik beste azpi konpetentzia horietatik, gainetik pasako naiz, zen hurrengo webinarretan hauek aratuko ditugu. Baina bai, jakin behar duzue, baliabide digitalekin lotuta dauden kompetentziak edo azpi kompetentziak lotuta daude, hori bilatzen eta aukeratzen, aldatzen, moldatzen, babesten, sortzen, partekatzen horrekin, jakin behar dugu. Irakaskuntza eta ikaskuntza da beste kompetentzia bat. Gailuak sartzen direnean gela batean gauzak aldatzen dira, altzariak ere mugitzen ditugunean gauzak aldatzen dira, eta sortu behar ditugu olako giroak edo sortu behar dugu lan egiteko modu berriak. Ez gara bakarrik konsumitzaileak, izan behar gara ere produktoreak, ikasi behar dugu gauzak ekoizten, eta horretarako metodologia aktiboak lagungarriak izango dira. Ebaluazioa eta feedbacka ahaldundu behar dugu. Eta oso importantea da, ebaluazioa ikastearena prozesu bat dela, eta prozesu horretan hanka sartuko dugula, eta hanka sartuko dutela ere gure ikasleak, bino ezin gara gelditu, ezin gara geldirik egon beldurragatik. Importantea da gaur egun ere, badakizue kurrikuluna ere hor dagoela, ebaluazio kompetentziala, nola ebaluatu kompetentziak hori ikasi behar dugu, eta tresna teknologikoak eta digitalizazioa ere laguntzera etorri direla. Eta irisgarritasuna eta inklusia oso badira tresna oso egokiak hori lortzeko, eta personalizazioa ere personalizatzen lagunduko gaituztela tresna hauek, ikasleen konpromiso aktiboa lortuko dugula, beraien hizkuntza eta beraiek egunerokotasun horrekin ikusten dituzten tresnak guk ere erabiltzen baditugu, hori hurbilduko gaitu, eta urrutiko ikaskuntza eta ikaskuntza hibridoa ere horretan sartu behar gara zen ikusi. Eta, hemen ez naiz geldituko, hau da lehen aipatu dizuen loretxoa, ikusten duzuean bost erronka, bost azpiegitura, bost azpi kompetentzia agertzen zirela loretxo hartan, hemen 6 bihurtu dira, informazio eta datu alfabetatzea, edukien sorkuntza, erabilera arduratsua, komunikazio eta lankidetza, segurtasuna eta ongizatea eta arazoa konpontzen, ikusten baduzue, hor daude, eta hemen bakarrik gehitu dute erabilera arduratsua, horretan ari ginen ere bai. Eta, gure iristen ari gara, hemen duzue argazki osoa, erronka potentea da, badugu lan egiteko aurrean badugu ibilbide luzea edo potentea, eta pazientzekin hartu behar dugu, bino sartu behar gara. Lehenbiziko pausua ez badugu ematen, ez gara inoiz hasiko, momentu iritsi da, eta animatzen zaituztegu